Askun naiz, Kresala Zineklubeko komunikazio taldeko kide bat. Eta, ben nago gure lehenengo uda zinema zikloa aurkezteko. Guk planteatuta genukan beti bezalako udako ziklo bat egitea, uztailera arte, gero abuztuan dena pixka bat haztea, eta gero ja zinemaldia baino lehen, pre-zinemaldi bat egin, iazko moduan bezala. Gero, beste proiektu batzu genituen, hor erdika egin da ja, eta ja, buruz beraro ziren. Festival zinemaldi bat egin behar genituen, Atlantidokoekin, Filminekoekin eta bestera, eta aste bat hemen Donostian airean, aire librean egingo genuen proiekzioak pixka da zinemaldi moduan. Eta hori ja, erori zen COVID-eko konfinamendua zela eta beste alternatiba batzuk planteatu genituen. Hau beste batzuen barne. Proiektzioak egongo dira, kolokioak egongo dira, zineklub batek gara batez ere, baina gero mainguru batzuk planteatu behar eta nahi ditugu COVID edo pandemia izan dela eta hor zineman eragin dien influentziari buruz. Gaur, lehenengo aldia izango da eta profesionali buruzko eraginari buruzko izango da, bale? Eta gurekin izango ditugu Kimoakeko Ester Cabero, gero Jara Ayuso, eta Ekain da zuzendari nobel batek, eta bere filma nahiko abenturak pasa ditu hemen ailegatu baino lehen. Gero proiekzioa klasiko bat izango da, Chaplineko Un rey de Nueva York, aquí en New York, eta gero ja kolokioa, hori eta gero. Afluentzia nahiko izan da, azken urteotan eta azken zikloetan, baina sold out ez dugu normalean ez dugu egiten. Eta oso ondo, planteamentua pixka bat berria da, nahiko berritsua da, egongo da edari batzeko aukera, mahai inguruan dagoen bitartean, gero proiekzioa eta gero kolokioan ere, eta horrez artean proiekzioa aire librean izango da, terrazan, eta pixka bat ez dakit, nobedosoa edo, hori jendeari nik uste dut gustatu zaiera. Datorren astean izango da Sex Lies and Videotape, Sexo, Mentiras, Atracciones de Vídeo, eta gurekin izango dira kontraplanokoeko kide batzuek, bereiek ikusten dutenez, Hollywooden ja krisi bat zegoen, hau baino lehen. Pandemia baino lehen, pandemia pixka bat azeleratu ditu gauzak. Eta nola aterako den krisialdiatik Hollywood eta beste batean, beste krisi batean, beste aurrenekoekin nola egin duen ere. Eta ja azkenean proiektatuko dugu Upstream Color eta hitz egingo dugu nola pixka bat denoi nola afektatu diegu koronavirusa eta pandemia eta dena. Uste dut litzaiguke, ze hau lehenengo zikloa izatea eta datorren urtean errepikatzea edo zerbait antzeko zerbait egitea edo ez dakit, nik uste dut iniziatiba polita dela udan egitekoa.